esperientzia errepikatzeko gogoarekin eta indarrarekin elkartu ditugu lagun asko. Sormenaren lurraldean gaude Durangoko azokan. Liburu, disko, irudi aurkezten eta mainguru artean gaude, baina gu teknologiaren txokoak babesten gaitu, kabiak. Beraz, asmatuko zenuten dagoeneko, sareanen kultura eta teknologia uztartuko ditugu gaur, 11:00-tik ordu batak arte. Sarean irratsaio egingo dugu, Puntu Eus Fundazioarekin, Asio Fundazioarekin, Euskaltelekin, Durangoko azokatik, kabiagunetik, eta egin nahi duguna da, sarean irratsaioan egin dugun bezala udan, uztartu teknologia, eta kultura, eta zero beduran okasoka baino eta kabia teknologiaren etxea dela hemen. Islari egongo gara, jende pila bat pasako da Jordana Kasuso, Dala Azko Fundazioko zuzendaria, Josu Gualiño, Puntu Eus Fundazioko zuzendaria, pasatuko dira baita ere mendik Patxi Gaztelumendi, Arkaitz Zukuntza, Gorka Julio, Ane Guria, Lore Argarate, Zurine Hidalgo, Gorka Arrese, badaukagun plantel majoa. Aterako diren gaiak edo megainan jarriko ditugun gaiak divulgatiboak ere badirelako, aleia. Puntu Eus Fundazioan zer egiten den, Asko Fundazioan zer egiten den, jende asko ez duelako ezagutzen euren eginkizuna zein den, ez? Azkenean Euskara zarean sustatzeko kompromisoa daukate, eta bueno, horren bueltan ibiliko gara, baita ere, bazate baterako Lore Argarate hitz egingo dugu emakume zientzialarien inguruan, ezagutzen ditugulako, eurek egindako invento asko, baina ez ditugu ezagutzen beraiek, ez da euren biografia eta euren historia zein den. Ane Guria azalduko dugu adibidez rapa teknologia berriekin uztartzeko zeintzuk diren bideak, zer dan scratch bat, zer dan, bueno, zeintzuk diren bideak eta ere gehiago, zeintzuk diren bide horiek hartu dituzten emakumeak, ea zenbat dauzen. Gorka Arresek adibidez zalduko digu duela ja 10 urte baino gehiago susargitaletxak egin zuelako internet bidezko apustua edo, ez? Armi arma martxan jarri zutenean. Eta bueno, zelakoa izan zen salto hori eta gaur egun ere zelan lan egiten duten hortan. Arkaitz Zukuntza eta Patxi Gaztelumendik sarean Puntu Eus webgunearen kolaboratzaileak direnez gero, azalduko digute zelan kolaboratu daitekeen webgunean, da hortaz aparte adibidez marketing digitalaz hitz egingo dugu, bueno, big dataz, beste mas kontuetaz, Gorka Julio azalduko digu baita ere kabian zer egiten duten, aurtengo Durangoko azokako balantzea zein dan, eta nomofobikak etorriko dira baita ere, eta azalduko digute, ez dakit zera azalduko diguten egin, etorriko dira, ez dakit aste honetan mobila erabili dezaketen edo ez, ikusiko dugu zelan dabiltzan.